Gaurko ekitaldia zen aurreko saioko sari banaketa egitea zen eta pixka bat omentzea pixka bat 5 egun baino gehiagotan etorri direnei sari moduko bat ematea eta denen artean elkarteratze txiki bat egitea. Kasu gaur pontxo bat erregalatu dugu, aurrekoan izan zen aterki bat, orduan nola ibiltzeko kontua dan euria eta egiten duenean, gai izan daitezen, ateratzeko ere. Ze hori izaten da arazo handia, hemengo guraldia. Bataz bestekoa 85 da, parte hartze, 114etik ere pasa ditugu behin baino gehiagotan, eta egia esan egun hotzak eta euria egin duenean jaitsi da pixka bat, baina bestela oso fidelak dira parte hartzaile. Egiten dugu trafikoa pixka moztu eta jarraipen pixka bat egiten dugu peto hauekin, eta haiekin hitz egiten goaz ibilbide guztietan, eta egia esan ekimen oso simplea da, baina era berean oso eraingorra eta jendea gustora dago, atera egiten dalako eta lagun berriak egiten dituelako ere. Zikloka ari gara egiten, 10 saioka egiten ari gara, pixka bat ikusteko, ze jarraipena duen, baina ja 3. da, 3. gontan gaude, eta egia esan jarraitzeko asmoa. Bukatuko dugu kainaren 17an, eta berriz ere irailan hasiko ginake hurrengo zikloa. Hasi zien esplikatzen, gutxi gora bera, ze asmo zauken, da gustatu intzizatan, da ordu eskeoz, bilera guztitara, da hemen egiten dugu, elkartzen geha, bi taldetan, talde bat izatea rekorrido lutzea iteuna, ordu terdikoa, da beste txiki motxaxegoa, ordu betekoa, gutxi gora bera. Da izatea, Tolosa inguruko alde guzti behiratzen, da paseatzen iten geha. Jende asko ezautuetela, lehen beti kalen ikusten ginen, baina bakoitza bizimodu ematen zuen, da orain behiratzi ezkeoz hemen, kontu baten naiz, beste harremana daula, beste goxotasun bat jende askokin. Esango nioke, astezkenetan, amarterritan edo 11etan azaltzeko hemen zerkauzin, lehen bizi ateratzeie errekorri handi egiteuna, da gero gelitzen geha, rekorri txiki egiten duguna. Ez dala behar, ez erre, bakarri behizena eman txartela emateko, da jakiteko zomat aldiz etortzean, da beste arduraik gabe. Lehen bizi eman zigoen, oin da 2 hilabete, atarkin bat, da gaur berriz, pontxo bat, ebintzako. Así que jendea oso gustu hartu, kontentu dijoan martxakin, da nola dijoan gauzak.